gorputza adierazpenan tailerra, gimnasio txikixin. Bertan, nahi gendun landu zen, bizkat antzerkixe eta gorputza adierazpena tauken loturi, baina bebai kalera ekarti hori ez. Azkan finin danotak hau nola baiteko paeta jarri dozku ez, azkan finin jentiaz komunikatzeko orduan eta horrek bebai etxen gatzu gu konteniu esango dugu eta bizkazan soltati ikusti bebai gauza txikixakin pertsona batei bakarrik esku ikutute adibidez zema gauza transmitiu zenken, zemat gauza adirazi zenken, bebai zerra adierazten dugun konturatu bebai horrekin gauzakin konturatzi. Baina gexen bat, gorputze solta eta gexen bat komunikazio areagotzi bai ez ezagunen artin eta bizkat apreziatik gauza txikixak, azkan finin horrela konklusioa heldu gara. Reunibertsitate azkan finin de gauzat birdouna, benetan hemen azte betin gexa ikosten dugu bai unibertsitatean eta moten dozku zen klasikin ze hemen dakazuen zen tailerra, kitzaldixak, benetan ikasdik nahi da belako guten diz, interesaren dat goakuen guzti, dela bustitxi, informazioaz bustitxi, aberastasunen, nik relazionako eban aberastasunagaz. Ni etorne zonat eartista elkartea orkesterat eta beraz bide horren bidez ezagutaraztea pixkat egiten dugu lana urtean zehar, jende asko pentsatzen baitu dela soilik egin unibertsitateak oso interesgarriak iruditzen zaizkit, irakurri pixkatzen dien liburuak eta abar, eta oso interesgarria proposatza hain tailer ezberdinak, hainbeste gai lantzen dituztenak, eta agian bide horren bitartez lortuko dela beste ikasteko leku bat lortzea. Ikasleak gara eta egin dugu bizkarreko minaren inguruko tailer bat. Badelako gaur egun gizartean daukagun arazo nahiko nabarmena, jende askok pairatzen duena, orduan egin duguna da ariketa batzuk, azken batean gure bizkarra hobeto zaintzeko, kontzientzia hartzeko, eta nola indartu dezakegun min gutxiago izateko. Bizilurretik aritu gara gehien bat MST-rekin helikoptero burujabetzaren inguruko hitzaldi bat emoten. Egian oso hitzaldi politikoa izan dela, uste dugulako helikopteroaren inguruko arazoa eredu kapitalistarekin oso lotuta dagoela, eta egian oso ondo egon da, gazte esen etorri dira eta eztabaida politak eta ekarpen oso esanguratzak egon dira, eta bintzate uste dugula, jabada garaia helikopteroaren inguruko arazoa ere arlo akademikoan eta baita ere unibertsitatean zertatu behar dela, eta horretarako herri unibertsitateak eskaintzen dago esan lotura, sintoniak eta baita ere olako uztarketak oso interesgarriak dira eta oso interesgarriak. Hemendik aurrera olako gehiago sortzen diren. Eskatu zidaten nazio eraikuntzari buruz hitz egiteko eta pozik nik uste dut Euskal Herria asko duela erakusteko.